Para torpillas más. Para guardar torpillas más. Ahí. No. Bueno, pues ahora vamos al día de Navidad. Espera, Mateo. Tía, partido ya. Egugatik pasatzerakoan hiru bueltak geldituko dira. Momentu talde guztiak nahiko batera ari dira eta hemen badirudi egia giztea dago gorela hiru postuetarako. Egugatik pasatzerakoan bi buelta geldituko dira. Dos vueltas al final. Bitxikeri bat ere izan beharra daukagu. Denok ikusten duzu hemen trato Rederman, hau loiberena da, urtero ari gara kompetizioa jarri gairi, era tratorakin zaldiaren alta, baina zaldia prez daude, baina tratorista momentu zetan ematen. Bueno, orain, Egugatik pasatzerakoan, azte bueltan sartuko dira. Ba. Lepotuan, momentu zantitegeria, iazko txapelduna, hauten ere, garaitena, errepetitzeko agala. Bai. Bueno, hemen dato, eta lehenko laudan, bulto bat dato, beraz, lauretatik bat kanpoan gelditu behar da, eta nabizekerako dorri izango den. Epozuan hogeianekin, bati begeria, baina beste ikustiak... Balia bakar dator. Lehen irimostuan, Toribio, bati begerian eran, nahi dut ez da...